Kooperatiba aldetik egin genuen beste, baina hori izan zen oso txikia. Zer montatzeko kooperatiba de producción, kuadrilan, Eta, bueno, kontatu txiki bat izan genuen Mondragotarrekin eta tal, baina hori azkenean ez garen pasorik, horiak zen. Eta gero pisoak eta, garaia zen, konsumaria zunu zen, eta tal, eta besteak eta, eta zerreitik ez dugu egiten, eta zerreitik ez. Eta, nola ikasi genuen, kooperatiba nola moldatu, eta, informazioa hartu genuen, eta ziginen, zabaltzen, eta lortu genuen, berrogeita 8 pertsona izatea kooperatiba egiteko. Eta sartu ginen, enera zurto. Erosi genion lurra imazi, eta arkitektoa ez tekin nola bideratu genuen. Ez dakit izan zen Bilboko, baina gure Santa Maria Amalauko etxea inzuna, ez tekin nola genuen. Baina ni badakit ezagun ere manentela eta osatu genuen, eta inzun proiektua eta hori genuen, bero kredituak lortu eta hori dena, eta bero kooperatibaren egin genuen papelak eta egin genuen dana, bero egin genuen Zakaben atzea egin genuen sorteo, direktibakoek ez ezik, izan genuen privilegio de elección, eta beste guztiak sorteo, horra egin. Mugarra kooperatiba, ez da bizitza. Mugarratze bizitza kooperatiba. Zen bagarren urtean izan, zen bagarren urtean utzi gara. Ni izan nintzen, sartu zanetik bigarrena edo lehenengo tarikoak. Eta ni sartu nintzen bizitzera 70. Ilusio zein genuen baina, eta pero mejora batzuk sartu dituzte, asensorrak, Claro, sasoi altan lehenko eta marrean, baina ni aukera nioken pisua aukeratzeko, eta nireko, joan nintzen, laugarrena aukeratu nuen, baina, edade horretan, hori,